Esan dizuen nik ze abere eta ze pizti eta ze izaki bizi diren hemen, eta gutxien uste nuena zan, asto bat azaldu bat zitzaidunik. Asto bat hemen, pasajaunaren lurraldean. Zer egiten ote du? Eta norena ote da? Oi, olentzerona izangoa. Olentzerorena, bai? Ez dakit ba. Ez diot ikusten oparirik. Bakizue olentzeroren astoak opariak izaten dituela saskian. Behar bada, sorgina izango da. Lehiendek eta esaten dute, garai bateko ipuin zarre esaten dute. Batzuetan sorginak astu itxuran ibiltzen zirela. Eta behar bada astoa izango da, baina sorgina asto bihurtuta. Harrituta geratu naiz. Segi ezagun aurrera, baina hemen, ara, hemen gizon bat, lanean. Zein dute dau, ikazkin bat. Honek jakingo du behar bada astoan norena den. Egunon, gizon! Egunon! Barkatu, baina lanean da astoa ikusi du gorda. Ez da, ba, norena den edo bagote dakizunzuk? Astoa? Bai. Nerea da. Zure alda? Astoa eharra. Ba, itxura honekoa. Ez da zegoa eman nahiko. Ba? Zue zertzeate? Hor kalezulon bizizaten kalekumak? Ez zeate, bate ongietorrek inguruotan. Torto begibakarra. Osoa dau ba. Nik bati du bizidan. Ataunen. Balira ataunen. Aspaldin hanbe dau, eta goze daile, eta ume gehiagik ikustenik hemen gauza honeako. Zea izeate, Gutierrik aurren atzeti ebiliko zeate. Ni Gutierri egun barrik ez dauget, ikazkine naiz, ikatza errexeiket. Eta du. Ikustezue, nahiain egur badaula hemen. Baina, ikatza bakarrik ez dut eiken. Balagizu zeiten dean. Ikatza urre bihurtzen. Ikatza urre? Bai. Bai ba. Ez aldezu sinisten. Nola behi. Ikatza urre, Urrezko txampono danak. Ah, bai? Ikatzak enein dadare. Baina ez dizuet esango nola indadare. Ondo dago, gizon. Olentzero otezean esan du hemen, baina Olentzero. zer izen dezuzu? Nik izena Martin. Baina Martin beltzotxiten diedanak. Martin Beltz? Bai. Eskuak zuri dauzkazu bazuk, ikazkina izateko eta beltza izateko? Esku zikindu beharrik ez dauenik. Ikatza urre bihurtzen don ikazkinik ezautzen aldezu? Ez. Hortioa eta kontu. Ta kontu, geho? Bat lakizuen oso azten. Hor bat lakizue pason barrenen zenbat piztidaren. Basurdek. Basurdek. Azarik. Ta hotxok.
Ha? Ez aldezu haitzen, 8 auluka nola idan. Zuek, ata kontu? Ze, esan dizuezuen hartzaiek? Biden zehar, gautza harrigarrik izango ituzuela? Baita zeare, dana gezurre, Harrigarrik, bai? Baino, bildurgarrik, bai? Eta arriskutsu. Zuek, ata kontu? Kontu zibili zaizte? Nik Andre eza izangoet, eta ni banoa. Noa. Ondo segi? Zaindu basoa, Martin Benz!